eta erroa berez desegitea, ez? Eta erroa izan da gizarte kapitalista. Hori alde batetik, eta gero pornografiari dagokionean, prostituzioari dagokionean esan duzuna, uste dut egia dela, evidentemente, hitz egin behar dela bertakoekin, hemen inorrez dagoen egoera hortan, baina uste dut ere kontu zibili bar garela, sindikatu asko badirelako proxenetek kontrolatutako sindikatuak, eta uste dut benetan jarri behar dugula hitza, eman behar diegula hitza, hitzik ez daukaten emakume hoiei, ez? Eman behar diegula hitza, engainatuta etortzen diren emakume hoiei, edo eta, nahi eta nahi ez egoera hortan amaitu duten emakumeei. Egingo dugu orain pausa txiki bat, uste dudalako ez, Eider Joan Bardelaia, beraz, mila esker retortzegatik. Bueltatu behar nahi zudanera, eskapatu naiz denbora batez, oso interesgarria iruditu zait zuekin hitz egitea eta, puntu ezberdinak ukitzea. Eskerrak ematea guztioi ona etortzeagatik, eta, gora borroka feminista, espero zuek ikustea ostiralean, eta, hori placer bat izan dela, uste dut borroka ez dela amaituko urteak eta urteak geratzen direla, baina bide batean gaude, indar asko norberarentzat eta taldearentzat azkenean bai talde bat gara, eta bakarrik bultatu nahi dizuet ikastera eta zuen pertsona deskubritzera, hori dela lehenengo gauza, zeni ezin dut militatu edo non edo zeo zertaz hitz egin ez badaukat ideiarik. Orduan garrantzitsua da lehenengo gauza, norberaren prozesua ezagutzea, ikustea zertaz ikasi nahi dudan, zertaz ez, eta horretan ibiliekin eta gero talde lan batean saiatu berdintasun hori lortzen. Esker mila eta musu handi bat guztiontzat. Sky where my roots go fly, close to the rain where my roots don't die. Up in the sky where my roots go fly, close to the rain where my roots don't die. Don't die, don't die, don't die. De hecho, Nick, botado en un gustito con nada. Todo improvisado. Hau pausa bat zen. No se escucha, ¿no? Jarraituko dugu mahai ingurua hausnarketa honekin, eta hola. Aipatu dituzue ja pare bat aldiz instituzioak, eta orain nahi dizuegu horri buruz galdetu, zehazki. Orduan, zein da zuen ustez instituzioak edukit behar duten papera gai erraldoi honen inguruan, eta zein da izan behar dugun erlazioa beraiekin. Errepikatuko dut, ez zunez baldin baduzue. Galdetu nahi dizuegu orain, zein den instituzioak eduki behar duten papera gai honen inguruan, eta zein den eduki behar dugun erlazioa beraiekin edo. Igual lehenik eta behin argitzea zer diren instituzioak, ze hemen igual askok ez dute jakingo zer diren, ze termino batzuei buruz hitz egin dugu, baina argi geratzeko zer diren eta ondo ulertzeko zuen ideiak, botatzen ditu zuen ideiak. Nik esango nuke
instituzioak askotan geratzen zaizkigula oso urrun eta sentitzen dugula badaudela hemen goian eta gu ezin garela horra iritzi eta bada ere sentsazio bat eta errealitate bat batzuetan. Baina, bueno, nik instituzioi dagokienez esango nuke badaukatela zer esan handia. Egia da gaur egun politikagintzare nahiko instituzionalizatua dela, hori errealitate bat da, eta instituzioek ere eskuhartze handia dutela gure bizitzako hainbat esparruetan. Eta honi dagokionez, igual, aipatu nahiko nuke, zaintzari dagokionez, azken urteetan, egon gara, bizitzak erdigunean plataforma egonda ere prozesu batean bilduta, eta gaur egun ere jarraitzen du prozesu horrek aurrera, eta horren baitan egon gara egon dira eragile ezberdinak, mugimendu feminista, pertsona ezberdinak, ernai antolakundeak ere parte hartzen du horretan, eta adibidez zaintzarekin ustut nahiko argi geratu dela instituzioek badaukatela esku hartzeko beharra eta instituzioen esku hartzeko beharra, beharrezkoa dela. Zaintzei dagokionez diputazioak adibidez badauka zer esan handia, hor hartzen direlako ere erabaki asko eta guk haiei ere zerbait exigitzea eta bertan esku hartzea garrantzitsua dela, interpelazio bat burutzea instituzioei. Eta uste dut greba feminista orokorrak ere argi utzi zuela hori, egin dira lanketa ezberdinak, eta egon zen interpelazio zuzen bat instituzioekiko, eta aipatzekoa ere jaso dugun erantzuna ez dela oso positiboa izan, espero genuen bezala ez, argia da eta ez delako haien interesen aldeko zerbait. Orduan adibidez aipatzea, jaso dugun EAen adibidez jaso den erantzun bakarra izan dela berdintasun sailera bideratuko dela zaintzen gaia, baina hori ez dela erantzuteko modu bat, ez? Eta hor argi izatea, guk jarraitu behar dugula horretan lanean eta gure txikitasunetik jarraitu behar dugula interpelazio hori burutzen. Esan duzu instituzioak zer diren, sinmas argi geratzeko instituzioak nik uste ezakit buruan daukazue, baina badaude Eusko Jaurlaritza, Diputazioa, udaletxeak, ez dakit zerbait gehiago aipatzeko instituzioi buruz. Sinmas, berez, bai politikari profesionalak eta baita tekniko ezberdinek parte hartzen duten espazio bat izango litzateke, nolabait gizartean antolaketa bat egiten dutena, ez? Esan dezagun. Edo nolabait gestio bat egiten dutena. Lehenik eta behin, iruditzen zait, instituzioak lotzen direla zuzenean politikarekin, eta uste dut, badela azpimarragarria, guk behintzat ez dugula ulertzen politika hortara mugatzen denik, ez? Azkenean, askotan, politikari buruz hitz egiten dugunean, edo politika zer den pentsatzen dugunean, pentsatzen dugu zuzenean hauteskundeak direla, edo pentsatzen dugu, telebistan agertzen direnak direla, edo Urkullu dela, edo dena delakoa dela, ez? Eta politika bada, guk politika egiten dugu, kaletan egotea, bada interesa dugun kontu batekiko edo gizartean existitzen diren problemekiko kontzientziaz eta konpromesuz lan egitea, eta bai hori kalean egotea ez dela nolabait lan egitea gero udaletxe batean aulki bat hartzeko, edo ez dela kartel batzuk jartzea edo hori baizik eta bada gure inguruan inziditzea, gure ingurukoekin lan egitea, proposamenak plazaratzea, eta politika dela kalean egiten dena. Eta ustut garrantzitsua dela askotan badagoelako politikarekiko jarrera igual ezkor bat, edo igual incluso que pereza la política, no sé qué, baina eski politika gure egunerokoa zeharkatzen duen kontu bada, eta honekin batera justo politika ere bada orain dela urte desente martxoaren 3an hemen gertatu zena, ez? Justo hemen gertu daukaguna, hori ere politika da eta uste dut garrantzitsua dela ere ona ekartzea. Hori politikari dagokionean. Instituzio dagokionean gukitaiatik ez dugu inongo harremanik instituzioekin, ez dugu diru laguntzari jasotzen, ez dugu gure jarduna da jardun militantea, inork ez dugu ezer ordaintzen, inork ez dugu, ez daukagu instituzioekiko inongo loturarik, eta
oroar, badaude agente sozialak eta abar nolabait proposatzen dutenak instituzioak aldatuta, ez dakit adibidez justizia feminista bat eginda gizartea justuago izango dela, edo epaiketak ez dakit nola gertatuko direla, edo hezkuntza feminista baten bitartez berdintasuna lortuko dela eta abar, nola espazio ezberdinetan intzidituz. Guk aldiz politika modu zabalago batean ulertzen dugu, instituzioetatik kanpo antolatuta ulertzen dugulako instituzioek gure problematikaren gestio bat egiten dutela. Itaiatik orain dela hilabete gutxi atera genuen azken urteetako gobernu politiken balantze bat, egon izan diren legez berdinak aztertuz, bai baietz da baietz legea, bai etxeko langileen legea, ez da egita abortuaren inguruko legea, eta abar, eta ikusten dugulako ere muga evidenteak dituela guzti horrek, ez? Osea, nik zuzenbide ikasi nuen, eta ni ere politikan murgiltzen hasi nintzen ikusten nuelako zuzenbideak edo legeek eta aldaketa formalek, erreformek ez zutela aterabide bat suposatzen. Osea, evidentemente ez du inongo gobernuk egingo lege bat, esanez mundu guztiak izan behar duela etxebizitza bat, eta izango duela etxebizitza duin bat, eta doainekoa, eta ez dakiz zer, ez dagoelako interes hori, etxebizitza delako diru ateratzeko gai bat, edo etekin ateratzeko espazio badelako, eta berez hori ez da inoiz gertatuko, ez? Eta hor mugak evidentea dira, nola ateratzen da lege bat, esanez aborturako eskubidea existitzen dela, eta nolabait hori bermatzen dela, baina gero ikusten dugu Osakidetzako abortu zerbitzuak guztiz privatizatua daudela. Osakidetzan ez da aborturik egiten. Klinika pribatutan egiten dira abortu guztiak Osakidetzakoak. Eta gero klinika pribatutara goaz, eta ikusten dugu nola dauden klinika pribatuen aurrean kontzentrazio bat egiten 40 días por la vidakoek direla ultrakatoliko batzuk, orduan non daude egiazki existitzen direla, suposatzen diren neurri horiek, ez? Ikusten dugu badagoela muga bat zentzu hortan, eta azken urteetan bai egon dela esaten da historiako, Espainia mailan historiako gobernurik progresistena, eta egin izan dituzte aurrerapen batzuk, eta egia da aitortza batzuk egin dituztela eta abar, baina gero ere beste alde batetik okupazioaren aurkako legeak atera dituzte, kode penala indartu dute, eta lapurretaren kasutan zigorrak handitu dituzte, eta neurri errepresibo horiek, eta mozal legea adibidez ez dute kendu, eta neurri errepresibo horiek langile klasearen kontra doaz, porque hemen ez du lapurtuko Amancio Ortegak, evidentemente, lapurtuko dena izango da, igual soldata iristen ez zaion emakume bat, 3 seme alaba dituena, eta barrez. Orduan ikusten dugu instituzioek badaukatela ezintasun bat, aurrera ateratzen dituzten politika guztiak gero atzera buelta daitezkela, osea, naiz eta zuk orain borrokatu eta ez lortu aborturako eskubidea, 3 urte barru aborturako eskubidea desagertu daiteke, orduan badela espazio bat zeinetan ezin dugun konfidantza hori euki, edo ezin dugula gure ongizateaien eskutan utzi. Orduan, guk Itaiatik ulertzen dugu, eta orokorrean mugimendu sozialistatik ulertzen dugu, modu independiente batean antolatu bar garela. Hau da, instituzioek udaletxeak demagunez, indarkeria matxista pairatzen duten emakumeen pisuak jarriko dituzte. Demagun, 3 pisu jarriko dituztela. Baina, eske 2 urte barru, igual ez dira egongo, edo igual ez dago aurrekontua pisu horiek jartzeko, edo bertako emakumeak egongo dira ez dakiz egoeretan. Orduan, guk ulertzen dugu modu independiente batean antolatu bar garela, eta behar bada gu garela pisu horiek jarri bar dituenak, eta benetan langile klasea gure antolaketa propioaren bitartez sortu bar ditugula baliabide horiek, ez? Gure egoerari aurre egiteko ulertzen dugulako instituzioak mugatzen direla gure problemen gestiora. Eta guk ez ditugu gure problema gestionatu nahi. Guk nahi duguna da gure zapalkuntza gainditzea, osea, eta punto. Orduan, hori da instituzioen inguruan egiten dugun irakurketa. Vale, gure kasuan, baita mugimendu sozialistako kideak bezala ez daukagu ez da instituziorekin harremanik. Ni agian bai zentratuko naiz gehiago, instituzioak baita litzateke ikastetxeak edo unibertsitatea, orduan azalduko dut pizka bat zein den gure harremana
horrekin azken finan delako gure lan esparrua. Ikastetxetan adibidez, hori, ez dugu ez da ikastetxeko protokoloetan jartzen gure gure zapalkuntzaren edo gure estoren esperantza edo ikusi dugulako ze muga dituzten, ez dakit hemen koldon, nik kontatuko dut beste kasu bat, aurrek urtean gertatu zen bat beste ikastetxe batean, neska bat irakasle batek eraso edo bate egin ziola, eta neska horrek joan zen zuzendaritzaren gana protokolo aktibatzeko, eta azken finan protokolo horrek ez zuen ez ere egin, kasua joan zen baita gorago, epaiketa bat izan zuen irakasleak, eta azken finean ikasleak utzi izan behar zuen ikastetxe, eta ikastetxe aldatu izan behar zen, ezuelako laguntzarik izan, ez epaiketeran aldetik edo ikastetxeran aldetik. Orduan, horretatik kanpo antolatzeko baita deia egiten dugu, ez digulako ez da lagunduko. Naiz eta, adibidez kasu horretan, zeudela irakasleak eta zuzendaritza, guztiz borondate onarekin neska hori laguntzeko, baina azken finean, egin alzuten bakarra zen protokolo bat jarraitu. Beraiek baita zeukaten mugargi bat, lagundu nahi zutela neska hori, baina zeukaten laguntzeko modu bakarra zen protokolo bat jarraitzea, ez zuena ez ere egin eta ez zuena balio berarentzat edo bere kasuarentzat. Ez dakit hemen nola den, baina hori gertatu zen aurreko urtean. Eta gero bestalde adibidez, daukagu unibertsitatean, daukagu errektorea eta dekanoa direla emakumeak. Martxoaren 8an edo azaroko 25ko bezalako egunetan, ateratzen dituzte hitzaldiak, propaganda egiten dute unibertsitatean, Kriston unibertsitate, EH diote, unibertsitate oso feminista eta berdintasunera aldeko dela dirudi bakarrik egun puntual horietan, baina gero daude garbitzaileak, unibertsitateko garbitzaileak lan baldintza oso kaskarrekin, daramatela urteak borrokatzen haien lan baldintzengatik, haien soldata hobetzeko, haien soldata kobratzeko, eta haien lan baldintzak hobetzeko, eta ez dute zer egiten, ez dute zer aldatzen, ez dituzte ez da entzuten ja, ez diete kasu egiten. Orduan hori ez da daukagu buruan, dekano edo rektorea emakumeak direla biak, eta gero aldi berean beste emakumeak direla garbitzaile guzti zapalduak eta lan baldintza oso kaskarrekin. Orduan, ezin dugu ez da utzi haien eskuetan emakume horien bizitza edo egoera aldatzeko ez da dutelako egingo eta ez dutela egin, daramate urteak borrokan eta nadie les ha ayudado. Eta bestalde hori, daukagu, Espainian daukagu berdintasun ministra hori, oso hitz egiten duela, baita aurrerapen bat bezala ikusi dela eta bai dela aurrerapen bat, baina daukagu ministra hori, daukagu erreforma berriak, baina gero errealitatean, nik eta zuek, supongo ez duzuela aldaketarik nabaritu desde que existe, jarraitzen dugu zapalduak izaten, jarraitzen dira erailketak gora egiten, erasoak gora egiten, gu baita jasartu izaten kalean, ikastetzean eta bar. Orduan, ondo egotea berdintasun ministra bat eta reformak egita, baina gure egoera ez da aldatu eta emakume langileen egoera berdin jarraitzen du. Bai eman dira aldaketa txiki batzu, baina ez ditugu nabaritu, ni gutxienez, da supongo zuetako gehienak ez da. Aldi berean, Gize komendatu duen gauza batekin, ikasten dut gizarte langintza, eta ikasi dut baita, eta ikusi dut adibidez Gasteizen emakume etxeak, emakume etxeen zerbitzua nolakoa den, edo ze laguntza eskaintzen den udaletxetik emakumeak laguntzeko eta bar, eta oso mugatua da. Da guztiz limitatua, ditu plaza kopuru zehatzak, eta baita egoteko tarte zehatz bat. Adibidez, egon altzarela pizu batean bakarrik 3 hilabetez. Hori emakume bat indarkeria matxista jasan duela, laguntza behar duena, jotzen duela udaletxera, laguntza eske, eta
jasotzen duen erantzuna da egotea pisu batean 3 hilabetez eta gero hortik kanpo joan behar dela, beste emakume bat sartu behar dela eta gelditzen da kalean, orduan, eskaintzen den laguntza baita instituzioetatik oso mugatua dela, ez dela nahikoa bizi dugun zapalkuntzarekin amaitzeko, eta horregatik ez dugu instituzioetan gure apustu edo gure fokoa jartzen, baizik eta guztiz kontrakoa, haietik kanpo antolatzea, benetan gauzak aldatzeko eta jartzeko partzeak eta laguntza minimo batzuk ez dutenak benetan ezertan laguntzen, ez da egoera aldatzen. Bale, bai, nik uste hori ezin dugula instituzioen eskutan utzi esebez, azkenean, bizitzan zehar hori ikasten duzu, azkenean, zer nahi baldin baduzu, nolabait antolatu behar zarela zure kabuz, hori borrokatzeko, eta argi dago instituzioek, denborak oso luzeak direla, asko irauten dula guztia burokrazia dalako eta orduan uste dut independienteki lan egin behar dela hori aurrera egiteko eta ia da tratu txarren kontuekin eta azkenian polizia ere jartzen diotela emakumeari, tratu txarrak jasotzen ari duen pertsonari erasotzaileari baino, eta gauza asko ez daude ongi eta hori jarraitu beharko genuken borrokatzen eta eskubide horiek ez ere aldarrikatzen, Eta joan gara bukatzen, orduan ireknek dugu orain tarte bat ikasleek ere galderak egiteko edo beraiek nahi duten galderak egin alizateko, orduan galderaren bat dago, esan dezakezu eta gero errepikatuko dugu mikroan grabatuta geratzeko. Ez igual bakarri galderak, dudak, zer ez baduzu ulertu edo ez den argi geratu, ez dakit, zuen ikuspuntua emateko, bestela beste galdera batzuk botako ditugu, gureak. Baina nahiago dugu, zuk kontatzea. Lehenengo eskerrik asko dutagatik nik uste dut oso garrantzitsua dara lako espazioak sortzea eta gure artean hitz egiten hastea. Nahiko ausartzen ditzut ona etortzea zuen. Hain nintzen eskerrak ematen iruditzen zitelako oso ausarta dela ona etortzea zuen iritzik, ez dela erresa. Ez eztabaida argi geratu da, baina ez dela erresa ona etortzea eta iritzia ematea. Eta esan nahi nun, ez da galdera bat ez da, esan nahi nun, faltan bota detela baita ikuspuntu bat. Badaola Euskal Herriko mugimendu feministan eta mugimendu feministan munduan zehar, daudela feminista autonomo pila bat, komunitarioak, herriko mugimendutan parte hartzen dutenak, ez daudela ez da instituzioen alde, instituzioekin lan egitean alde, feminismo intersekzionalak baita adibidez planteatzen dola, ez dela egongo emakumeen askapena mundu kapitalista batean, arrazakeria dagoen mundu batean, edo LGTBI fobia dagoen mundu batean, eta ikuspuntu horiek ari nahi nuke hori ere feminismoan existitzen dalako. Beste galderaren bat, beste ikuspunturen bat. Klaro, bai. Nahi duzu hori buruz zerbait komentatu. Bai, nik uste, azkenean feminismoak eraldakaetarako mugimendu bat dela, eta bueno, dana dakarrela aldi berean, arrazakerianen kontra ere borrokatzen dula, eta orduan beharrezkoa da hori feminismoa, eta bueno, eta hainbat eraldaketarako mugimenduak, hori aurrera jarraitzeko, ez dakit, ez zein zan galdera, ez zan galdera, zen hausnarketa batez ere.
Hori da, osea, nik uste hori dana lotuta dagoela, ez, eta eraldaketa mugimenduak dira, ez, eta azkenean berdintasuna bilatzeko, hori, era bat dala, osea, bueno, desberdinak direla, ez, baina batzen direla. Bai, nik igual gehitzeko esango nuke feminismoa badela eraldaketarako gaiden zerbait, badauka gaitasuna eta erakutsi izan duela azken urteetan zehar, eta egia dela, adibidez igual, neska gazte moduan, ez? Nire posizio batetik esan dezake dela zapalkuntza anitzek zeharkatzen gaituztela, ez dagoela zapalkuntza bat eta bakarra, eta zapalkuntza batekin amaitzak ez duela suposatzen gainerako zapalkuntzekin amaitzak, eta hori ernaitik adibidez bai azaleratu nahi dugula, ez? Adibidez, imaginatu patriarkatuarekin amaitzen dugula. Patriarkatuarekin amaitzak ez du esan nahi askeak izango garenik, edo behintzat nire ulerkeraren baitan ni ez nintzateke askea izango, ez? Badaudelako bestelako zapalkuntza batzuk, gazte izateagatik bairatzen ditugulako zapalkuntza batzuk, estatu espainolaren baitan ere jasotzen ditugulako bestelako zapalkuntza batzuk, edo arrazializatuek ere beste zapalkuntza batzuk bizituztelako, igual heteroarautik kokatzen diren horiek ere beste zapalkuntza batzuk bizituztela, gaudela gizarte batean on zapalkuntzak oso anitzak diren, eta ustut feminismoak badaukadala gaitasun hori, feminismoa badalako zerbait transbertsala, eta ustut feminismoaren bidez lortu dezakegula ertz guztiak ukitzea, eta hortar eraldaketarako tresna moduan erabiltzea. Hori nik azpimarratu nahiko nuke. Feminismoa badela eraldaketarako tresna bat, oso garrantzitsua dena, eta gai dena gai guztietan aletxo bat jartzeko. Bai, nik uste, feminismoa oso zabala dela, ez? Eta badagoela jende batzuk esaten duzun bezala badaukala igual borondate orokorrago bat, edo gizarte kapitalistarekin amaitzeko borondate orokor bat. Hala ere, nik lehenago esan dudan bezala ere, nik bai ikusi izan ditudala, eta itaiatik bai uste dugula muga batzuk argi ikusten ditugula, ez? Batez ere, estrategiari dagokionean ikusten dugulako, ez baldin bada premisa oinarria bera aldatzea eta gizarte kapitalistaren deseraikuntza bat, esan dezagun, deusestapen bat, ezin diezaiegulako aurre egitan zapalkuntza forma guzti horiei, ez? Eta gero amaitzen du izaten, proposamenak mugatzen aldaketa formaletara, edota nolabait aldaketa gutxi suposatzen duten, edota aldaketa oso formalak suposatzen duten proposamenetara, ez? Edota ez dakit, zentzu oso orokor batean lan egitera. Ez dakit, guk ere bere garaian greba orokorrean parte hartu genuen itaiatik, eta zaintzaren auzia ere luze landu izan dugu, lehenago zaintza aipatu duzu, eta uste dut, guk justo, nik behintzat ez dut aipatu, zaintza bada espazio bat, zeinetan esku pribatu askok parte hartzen duten, berdin dio baldin badira enpresa pribatuak, baldin badira kooperatiba super txatxiguaiak, eta abar, bereziki azpikontratatutako sektore bada, zeinetan langileen lan baldintzak mierda badiren, zeinetan bertako langileek ez bakarrik lan baldintzak eta soldata, baizik eta fisikoki eskatzen duen esfortzua eta antolaketa bera nola, bastante kaltegarria den haien osasunerako, ez? Lumbalgia, tunel karpiano eta horrelako kontuekin, eta gero bestalde batetik, existitzen joera bat edo proposamen bat, etxean zaintzen diren hoien, zaintzaile hoien, etxean geratzen diren zaintzaile hoien profesionalizazio baterakoa, ez? Eta uste dut zaintzaren problematika hori, oraintxe bertan justo hauteskundeekin berriro atera den gai bada, EAJ
EAJak Pacto de Cuidados delako aurkeztu du, Bilduk ere horren inguruan hitz egiten du, SOEk ere atera du beste proposamen bat zaintzaren inguruan. Karo, adibidez guk hor ikusten duguna da, ez dagoela ezberdintasun handirik batak eta bestea proposatzen duenen artean. Esan edut, Pradalesek EAJko hautagaiak ere proposatzen du zaintza publiko komunitarioaren aukera hori, ez? Eta ikusten duguna da, udaletxe ezberdinetan, izan alderdi batekoak, izan beste alderdi batekoak, zaintzaren problematikak hor jarraitzen duela. Sadeko langileak adibidez, direla etxe joaten diren langileak, egoera oso txarrean daude, bai Gasteizen, eta baita Txorierrin, eta udala hemen da SOEkoa, Txorierrin Bildukoa, eta ezberdina dela, ez? Dirudi, baina gero egiten den gestioa berdina dela, eta ordan guk ikusten duguna da, gero, sozialki edo mugitzen diren aldarri guzti horiek instituzionalizatzen amaitzen dutela, eta ez dagoela inbesteko ezberdintasunik behin instituzionalizatuta batzuen edo besteen artean. Orduan, guk uste dugu zaintza evidentemente badela gai bat aldarrikatu behar dena, uste dugu zentzu hortan egin behar dela lanaren jerarkizazioaren aurka, uste dugu kalitatezko lan eta bizi baldintza berdinak ezarri behar direla mundu guztiarentzat, eta hori dela bidea, eta hori ezin dela egin oraingo sistema hontan. Ikusten dugulako bai sexualizazioarekin gertatzen den bezala, eta baita beste gai askorekin gertatzen den bezala, baldin badago potentzialitatea bertatik etekin bat ateratzeko, aterako zaiola etekina. Berdin dio norregon gobernuan, berdin dio nork irabazi hauteskundeak eta abarrez. Orduan muga hori ikusten dugu orokorrean agente sozialen instituzionalizazioari dagokionean. Bueno, eta bukatzeko, eskatzen dizuegu mesedez, badakigu ja berandu dela, goze garela guztiok, 5 minutu bakoitza egiteko esposizio final bat, bai, oso azkarra, minutu batekoa, mesedez. Uste dut oso interesgarria izan dela saioa orain arte, eta igual ordu terditan despistatu zaretela denbora batez, orduan mesedez arreta zentzun laburpen hau, oso baliagarria eta interesgarria izango dela. Azkenengo 5 minutuak. Aurrera. Bueno, ni eskertu nahi dizuet asko, hemen gonbidatzeagatik, eta animatu nahi zaituztet, zeuen ibilbidea indarrarekin jarraitzea, zeuen baloreak aldarrikatzea, eta sareak osatzearena ere oso garrantzitsua dela, eta bueno, animo asko hori, indarrateatzeko eta hori jendartea eta ingurua aldatzeko gaitasuna daukazulako. Eskerrik asko. Baita eskerrik asko usteagatik hemen hitz egitea, eta hori laburpen moduan baita dei egiten dizuen nik ikasle moduan zuen kabuz antolatzeko, guk hainbat ikastetxetan ditugu emakume taldeak, egunerokoan bizi ditugun gehiegikeria aurre egiteko, orduan zuen kabuz antolatzeko ikastetxean lan egitea egunero, ez bakarrik egun puntualetan, eta hori, erasorik gabeko ikastetxeak lortzerako bidean lan egin behar dugula gaurdanik, orduan hori, mila esker. Bueno, nik lehenik eta behin eskerrak ematea ere ona gonbidatu izanagatik, eta gero oroar esango nizueke ikasketa prozesu bat dela bizitza osoa, jarraituko dugula ikasten, hemen gaudenok ere jarraituko dugula ikasten eta jarraituko dugula gure burua formatzen, orduan saiatzeko ahalik eta gehien ikasten, feminismoz bustitzen, eta oso garrantzitsua dela, feminismoa badela eraldaketarako tresna bat, badaudela antolatzeko espazio ugari, eta orduan nik horretan egingo nuke, horretan jarri nahiko nuke fokoa, garrantzitsua dela guk ere horretan parte aktibo bat izatea, ze gugandik sortuko da aldaketa hori ez da goitik etorriko, txikitasunetik egitea da beharrezko, orduan antolatzea eta borroka egitea eta nahi dugun benetako gizarte eredu hori sortzea oso garrantzitsua dela, orduan animatzen zaituztet ere feminismoan busti eta bertan parte hartzera. Nik ere eskerrak eman nahi ditut gonbidatzeagatik. Bada galdera bat egin ez duzuena, eta da, ea egunero den martxoak 8.
nik esan nahi dut ez da egunero martxoak 8, baina egunero da borrokatzeko eguna eta lana egiteko eguna, zentzu hortan, eta orduan animatu nahi zaituztet antolatzera eta zuek ikusten dituzuen kontuen aurka modu kolektibo batean aurre egitea, ez? Egoera hoiei ez du zertan izan zerbait oso handia, izan daitezke eguneroko gauza txikiak, izan daiteke zuen auzoan ez dagoela argindarrik etxera voltatzeko gauetan, izan daitezke 1000 gauza, baina uste dut oso garrantzitsua dela benetan guk hartzea hor indarra eta gustatzen ez zaigun guzti horren aurrean antolatzea, ez? Orduan hori da ondorio bezala esaniko nukena. Eskerrik asko. Mila esker zuei, etortzegatik, eskerrak ere Koldo Mitxelenari ez, espazio hau sortzeko aukeragatik, eta hau izan da guztia, así que mila esker denai. By my side, I never feel alone.